Erreaktibak tailerra izango da soinua eta irudixan arteko interakzioan oinarritutako tailer bat. Bi zentzutan jokatuko da bena, bai irudixak soinuai erreakzionatzea eta baita soinua irudixan menpe jartzean norantza horrekin. Tailer hontarako ez da biharrezkoa aurre ezagutzarik. Oinarrizko tailer bat izango da, zerotik hasiko da. Eta nahiz eta igual hasieran emun programazio edo argiztapen edo zerbait jakin behar dela, ezer jakin dabe bertaratu leike eta oinarritxik hasiko ga gauzak ikasten. Nik tailer honetatik espero dut bi gauza, alde batetik azkenean beste jende batekin lan itxian eta beti irtetzen dira ideia berrixak eta pixkat esperimentatzeko aukera berrixak. Eta beste alde batetik olako gauzetan edo interesa daukan beste jende bat ezagutzea eta pixkat horren inguruan komunitate txikitxo bat sortzea gustatuko jaten.